Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoan, Iruñako auzo bat ezagutuko dugu, Txantrea hain zuzen ere. Hortarako, Olatz Kerejetarekin bildu gara. Saioa bukatzeko, Ane Barkosek Irati Alkezar elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan, gazteratu saioan, Txantreara hurbildu gara, bertan Olatz Kerejetarekin elkartu gara, bertako gaztea, arratsaldeon, Olatz? Arratsaldeon. Konta iguzu, non zaitugu? Bueno, ni Olatz naiz, Txantreako gazte bat, eta betidanik bizi izan naiz hemen Txantrean, hemengo ikaslea naiz, eta, bueno, zaletasunen inguruan gustatzen zait lagunekin egotea hemen auzoan bertan, irakurtzea ere gustoko dut, eta, bueno, kontzertuetara joatea eta pixka bat festa giroa eta hola. Eta momentu hauetan, zertan zabiltza? Orain lehenengo batxillerren nago, hemen Unate institutuan, hemen bertan dagoena, eta hurrengo urtean bigarren maila egingo dut, eta gero etorkizunean historia egitea gustatuko litzaiake. Ederki, gaurkoan Txantrean, zu bertako auzotarra zara, non dago kokatuta? Txantrea Iruñerriko auzo bat da, eta Antxoain Burlata ondoan dago, eta gero Alde Zaharra ere oso gertu dago hemendik. Eta populazioari dagokionez, zenbat pertsona badira bertan? Txantrean gutxi gora bera 20.000 pertsona edola egongo dira. Gea esan auzo bat izateko dago jendea hemen. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren, gutxi gora bera? Ez nuke jakingo esaten zehazki zenbat garen, baina egia esan kuadria asko gaude gazteen artean. Eta auzoak beti entzun izan da, historikoki Txantrea, baina badu kaleko bizi handia? Bizi handia dauka, gazteak orokorrean, gazteak ez bakarrik, orokorrean auzoko jendeak harrotasun handi bat sentitzen dugu Txantrearekiko, betidanik izan da langile auzo bat, eta mugimendu asko egon da auzoan bertan, eta hori. Identitate pertenentzia Txantreatara duzu, ez? Bai. Eta ikasketei dagokionez, zaukera daude bertan auzoan, haur batek edo gazte batek, nora joatea alda ikasketak egitera? Aukera ugari daude, badago publikoa erderaz eta euskeraz, eredua badago, egiteko batxiller arte, eta hori badaude ikastola eta institutua ereduan, eta gero ere badago gaztelaniaz beste ikastetxe bat. Orduan, ikasteko aukera zenbait ikastetxe ditugu, hizkuntza ereduetan zein izango litzateke hautatuena? Nire inguruan behintzat euskara da hautatuena, eta nik uste auzoko gehiengoak euskarara joaten dela, baina badago ere erderaz erderara joaten den jendea, eta erderara joaten den jendearen artean egia esan asko kanpokoak dira, baina hemen auzoan ere badago. Eta lan eskaintzari dagokionez, gazteek badute bertan lan egiteko aukerarik? Nik uste gazteei begira ez dagoela lan eskaintza handirik. Badaude lan batzuk, baina orokorrean gazte guztiei gertatzen, gehiengoari gertatzen zaion bezala, zaila da hasieran lan egiten hastea, eta badira lanak klase partikularrak ematea ezagutzen duzun txiki bati edo horrelako lanak. Ostalaritzan agian ere bai? Bai. Eta zelan mota, zelan ditugu aukeran egiteko bertan auzoan? Orokorrean, Ostalaritzan edo komertzio txikietan,
badago nik uste gehiengoa aukera hori dela. Eta, bueno, zaintza lanetan ere badago aukera, eta Gazteratu saioan, Nafarroako eremu ezberdinetako gaztei egiten dizugu elkarrizketa, gazte ezberdinen kezkak, egoerak ikusteko asmotan. Orain galdera pare bat kontzientziazioaren inguruan, alde batetik aldaketa klimatikoaren inguruko galderak eta bestaldetik genero berdintasunaren ingurukoak. Aldaketa klimatikari eta ingurugirari dagokionez, ze ardura dagoela ikusten duzu gazten artean kontu honen inguruan? Nik uste normalean ez da gai bat asko hitz egiten dena kuadrilen artean, agian badago jende kontzientziatua, jende puntuala dena hori, kontzientzia duena, eta horrek bai agian baduela ardura gehiago gai horren inguruan, baina nik uste orokorrean ez dela pilpilan dagoen gai bat. Ezagutzen duzu mugimenduren bat, Txantrean edo Iruñerrian ere bai, aldaketa klimatikoa edo ingurugiroa edo ekologismoaren ingurukoa? Gai hori zehazki lantzen duen mugimendurik ez dut ezagutzen, ez Txantrean ez Iruñerrian, baina badaude mugimendu ezberdinak bai arlo hori ukitzen dutenak eta dinamika ezberdinak egiten dituztenak. Eta zure iritzi pertsonala zein da gai honen inguruan? Nik uste dut, bai egia da kontzientzia sortu behar dela gazteen artean soilik ez, biztanleri osoaren artean kontzientzia sortu behar dela, baina ez dela arazo bat dena gure esku dagoena, birziklatzearekin ez duzu lortuko benetan mundu garbiago bat lortzea, orduan zaila dela kontzientzia sortzeaz aparte beste zerbait egitea azpimarratzea. Gaia pixkat aldatzen, erran bezala lehenago. Zer ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Nik uste dut orokorrean auzo honetan eta hemen ikasten dugun artean heziketa bat izan dugunan berdintasuna bermatu izan den, eta gai honen inguruan ikusten nahiko berdinkidea dela, baina hala ere badaude auzokideen eta gazteen artean jarrerak oraindik aldatu behar direnak, eta normalean hitz egiten den gai bat da, aldaketa klimatikoa baino gehiago hitz egiten den gai bat da, baina batez ere zerbait gertatzekotan arlo horretan, genero arloan zerbait gertatzekotan, momentu horretan hitz egiten den zerbait dela gai horri buruz eta bai eztabaida batzuk sortzen direla, baina... Eta gai honen inguruan, zure iritzia, zein da? Nik uste gai oso zabala dela, baina orokorrean nire inguruan bezala noski nahi dudala emakume eta gizonen artean berdintasun bat lortzea. Eta egoera nola ikusten duzu momentu hauetan? Nik uste dut kulturan erabat barneratuta dauzkagula hainbat jarrera eta hori aldatu behar dela, baina aldatzeko moduak oso desberdinak dira iritzi ezberdinen arabera. Kontu potoloak, hemen bortz ordu egotelako ginen kontu honen inguruan hitz egiten, orain gazte mugimendutera pasako gara, herrian gazteak elkartzen zarete? Bai, badago mugitzeko aukera, bai. Eta zein izaten da arrazoia gelditzek gazten artean gazten elkarketa horretarako? Badaude arrazoi politikoak, kulturalak, baita adibidez jaien inguruan hitz egiteko edo gauzak prestatzeko ere elkartu izan da jende asko. Normalean, kuadrillak zeren arabera egiten dira. Eraten duzun bezala kontu politikoak, jaietan antolatzeko komisioak direla eta, edo batzuetan ere bai ikastetxa dela eta, ezagutzen dituzu lagunak eta osatzen dira kuadrillak. Bai.
Bai, osatzen duzu kuadria bat eta ez bakarrik, jendea ez da bakarrik bere kuadriarekin mugitzen, bai, auzoan adin ezberdinetako gazteekin mugitzen da jendea eta hori arrazoi ezberdinengatik. Eta Txantrako gaztedian elkartasuna dagoela erango zenuke? Bai, nik esango nuke badagoela elkartasuna eta ez dakit, elkar laguntza ematen dela gazteen artean eta mugimendu ezberdinen artean. Eta badugu nolabaiteko gazte mugimendu berexirik bertan auzoan? Betidanik egon da gazte mugimendu bat auzoan, izan dituela gora bera batzuk eta berpizteko saiakerak egon direla eta badoa pixka bat dinamika txikiak egiten eta hola. Baina gero ere badaude mugimendu ezberdinak maila nazionalean antolatzen direnak, GKS, ikasle abertzaleak edo Ernai bezalako antolakundeak. Eta bertze ze mugimendu baditugu auzoan? Badaude mugimendu kultural ezberdinak eta talde feminista badago, badago jai batzordea eta Arlo sozialeko elkarterik badugu? Bai, badaude kultura elkarte ezberdinak, badago Akelarre kultura elkartea, bertan deitzen dituztela kontzertuak eta egiten dituztela asteburutan jai giroak. Auzotegi kultura elkartea ere badago, egiten dituztela tailer ezberdinak edo eskolaz kanpoko jarduera ezberdinak. Badago ere Kaskaio eta kultura elkartea, Harmonia Txantreana ere peña bezala. Gaztetxerik? Gaztetxea ez dago. Eta gazte ekitaldi ugari antolatzen dira urtean zehar? Bai, egun puntual ezberdinetan, batez ere udan dinamika ezberdinak egiten dira, jaiei begira ere gazteentzako gauza ugari prestatzen dira. Horatz, normalean ze hizkuntzetan solasten zarete Txantrean? Tamalez, erderaz hitz egiten dugu gazte guztiok, ohitura daukagu, bez bakarrik Txantrean, Iruñerria osoan, auzo ezberdinetan ere, erderaz hitz egiteko ohitura dago. Eta euskara badu nolabaiteko espaziorik zuen egunerokotasunean? Ikastetxean hitz egiten dugu euskeraz eta gero agian euskararekiko kontzientzia pixka bat gehiago duenak edo etxean euskaraz egiten duenak gehiago erabiltzen duela, baina batez ere erderaz hitz egiten da kalean. Eta kirol eta kultura alorrean ze aukerak daude auzoan? Aukera ugari daude igerilekuan kirol ezberdinak egiteko aukera, badago ere euskal dantzak egiteko aukera, hip-hop, zumba edo horrelako beste motatako dantzak egiteko aukera ere badago, musikaren inguruan ere badaude espazio ezberdinak ikasteko. Ikusten dugunez, auzoan mugimendu ugari izateaz gain, ekintza ugari egiteko aukera ere bada, ezta? Bai. Nola pasatzen duzu orokorrean aisialdia? Normalean lagunekin egotarekin nahikoa da, bai terraza batean, bai parke batean, banku batean egon lagunekin, gero bai adinaren arabera ezberdina da, gian gazteak direnak, baina pixka bat helduagoak direnak badute peñan bazkide izateko aukera edo pixka bat mugitzeko aukera gehiago dute. Orduan hori da zure etorkizuneko ekintza, peñan sartua zara? Bai. Eta besta egiterakoan adibidez, ze ohitura izaten duzuen? Nola izaten da besta egun batean zuen plana? Normalean izaten da lagunekin elkartu eta pixka bat egon txoko batean edo bajeretan ere elkartzen da jendea eta hola, eta gero edozein kontzertu egotekotan hemen auzoan edo edozein espazio egotekotan ara joatea. Antolatzen dira kontzertuak? Bai. Eta harremanei dagokionez, nola sortzen dira harremanak Txantreatarren artean?
Pues gehien bat jai giroan izaten dira harremanak sortzeko espaziorik pues, egokiena bertan. Adinez berdinetako jendea ezagutzen duzu, baita ere tailerretan edo eskolaz kanpoko jardueretan ere ezagutzen duzu jendea, militantziak ere egiten du jendea ezagutzea. Eta geografikoki bertze ze puntuko eremuko jendearekin harremantzen zarete? Eunatera etortzen direnez batxillerre egitera batez ere Antsoainetik, Antsoaineko jendearekin normalean harremana izaten da. Baita ere etortzen dira Erronkaritik eta Goitzetik eta haiekin ere harremana izaten da. Baina gero ere Iruñerriko beste edozein auzoekin ere harremanak izaten dira. Olatz, zein da zure ustez gazteek momentu hauetan duten kezkarik nagusiena? Nik uste betidanik izan dela gazte kriminalizazioa, baita poliziaren aldetik izan den jazarpena, pandemia garaian agerian geratu dena, eta nik uste hori bai dela asko entzuten den gai bat. Eta errango zenuke auzoan badela aldarrikapenik pendiente? Beti dago zerbait aldarrikatzeko, bai genero auziaren inguruan, bai gazte kriminalizazioaren inguruan, eta beste gai askoren inguruan. Ja, orain bukatzeko, zure ustez Txantreako txokorik politenak, zeintzuk dira? Nik uste Txantreako kale zaharrak, betidanik, etxe baxuak dituztenak, betidanik izan direla, herri baten antzera duenez, beti izan da, ezakit, tokirik politena. Urteko egun seinalatuak, zeintzuk dira? Txantreako jaiak, noski, inauteriak ere, eta nolentzero eguna ere. Zure ustez, zein da politena, zure gustukoena? Txantreako jaiak. Kanpoko lagun bat, Txantrera etorriko balitz, ze plan proposatuko zenioke? Ezkabamendira joatea, hemen ondoan dagoela, eta Iruñerria osa ikusten dela goitik, eta hor dago Ezkabamendiko fuertea, eta nahiko polita da. Gero zerbait hartzea tabernaren batean, ostalaritza aldetik taberna asko daude, eta badaude toki bereziak, eta ere antolatzen diren kontzertu ezberdinetara edo gerturatzea. Eta kanpoko pertsona bateri zerbait kontatu bazenioke Txantreaz, konturatzeko zergatik den espeziala edo zergatik baduen xarma hori, zer errango zenioke? Nik esango nioke historikoki beti izan dela langileen auzo bat, eta 50. hamarkadan sortua izan zela eta frankismo garaian sortua izan zela, eta beti izan da langile auzo bat eta nabaritu izan dela langileen auzo bat izan dela, eta mugimendu asko egon dela hemen, bai kulturarloan, bai arlo politikoan, eta pixka bat historia hori kontatzea. Eta orain bai, elkarrizketari bukaera emango diogu, galdera motz batzuk egingo dizkizut eta hor utziko dugu. Lehenengo galdera, bidaiatzea gustoko duzu? Bai. Eta nola eta joatea gustatuko litzaizuke? Orokorrean Europako toki ezberdinetara, bai Londres, Berlin edo horrelako tokiak. Mendia edo hondartza nahiago? Mendia. Eta hiria edo herria? Hiria. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Men auzoan. Nahi duzun lekuan? Errepikatzen dut. Bai. Eta duzu sekretua dela ere bai, Bai. Pentsatu duzu? Bai. Lasai egoteko edo bizipoza izateko leku bat? Belabartzeko poza. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat?
eguzki hartzea. Liburu bat, Aintzinak, emakume langileak aintzinako erregimenetik kapitalismora. filme bat, Film bat, Eloio. Olatz, eta honekin bukatzen dugu, mila esker Raunitz gaurkoan guri tarte hau eskaintzagatik. Espero dugu mugimenduekin jarraitzea eta beti bezala langileen auzo honetan horrelako mugimendua izatea, ez? Bertze bat arte. Bai, zuei, eskerrik asko. Egunon Irati, zer moduz? Eixo, egunon ondo, mila esker, ere. Bueno, zu abokatua zara eta gaur haurdunaldi subrogatuaren inguruan hitz egingo dugu, ezta? Hasteko igual badago norbait ez dakiena zer den hau. Konta eguzu pixka bat zertan datzan haurdunaldi subrogatua. Bai, labur edo esan da, azkenen finean da nolabaiteko akordio bat, guraso izan nahi duen edo guraso izan nahi dutenen pertsonen eta emakume baten artean, eta akordio horren bitartez esaten da emakume hori haurdun geldituko dela, haur bat edo gehiago jaioko direla, baina haur horiek guraso bezala izango dituztela akordio horretan parte diren beste alderdiak. Hau da, emakume horrek momenturen batean uko egingo diola haur horren ama izateari beste pertsona horiek izan daitezen guraso. Eta, klaro, gai honen inguruan daukan iritziaren arabera, badago jendea termino bat erabiltzen duena eta badago beste jendea beste termino bat erabiltzen duena, eta zein esango zenuke dela termino egokia? Bai da gai gatazkatsua da, haurdunaldi subrogatua, ama subrogatua deitzen delako, ez, haurdunaldia subrogatu daiteken, egia da, gaia gatazkatsua dela, Espainiar legeak ordezkapeneko haurdunaldi bezala edo esaten du, gaztelaniaz gestación por sustitución jartzen du legean. Gero egia da, gehien bat erabiltzen ari geran haurdunaldi subrogatuaren hitza dela, baina baita ere alokairuzko uteroak edo horrelako hitzak ere erabiltzen dira, agian beste esanahi batekin. Orduan. Terminologiaren aldetikan, azken finean nik uste dute, horratzetik badagoela ere konnotazio batzuk hartzen dutela termino batzuk eta besteek, eta batez ere amari ama subrogatu deitu edo ez, hor ere gatazkak egoten direla. Gaia gatazkatsua da, bai, ez dago adostasunik ere horren inguruan. Eta, klaro, esan duzunez, gai gatazkatsua da. Juridikoki, Espainian egoera pixka bat berezia da, ez da? Azaldu dezakezu pixka bat zein den egoera Espainian? Bai, Espainiar estatuan badago lege bat lagundutako ugalketak arautzen dituena, eta hor badira ja urte asko artikulu bat edo jarri zutena esanez, horrelako kontraturen bat sinatuz gero hori deuseza dela, edo nuloa dela. Horrek esan nahi duena da, erditu duen emakumea kontsideratuko dela ama, eta asko jota posible izango litzatekeela gizon batek bere ganetoak edo esperma, donazio bidez jarri izan balu, aita biologiko horrek bai posible izango luke reklamatzea aitatasun hori. Baina kontratu horiek bere horretan deusezak izango lirateke, hori da teorian jartzen duena. Baina gero praktikan gorabera askorekin, baina bai gertatu dena da Espainiar estatuko edo Espainiar nazionalitatea duten pertsonek beste herrialdeetan egin dituztela kontratu hauek, beste herrialdeetan jaio direla haurrak eta ondoren haur horiek Espainiar estatura ekarri dituztela. Eta horregia da, batzuetan bai bestetan ez, baina
bide batzuetatikan edo besteetatikan lortu dela guraso izan nahi zuten horiek aurra ekarri eta gurasotasun hori errekonozituta egotea. Orduan, pixka bat bazegoen horrelako beti esan den ere gatazka hori teoriaren eta praktikaren artean, eta hor sortu da batez ere sozialki ere emandan eztabaida guztia. Claro, esan duzun bezala gertatzen dena da askotan jendea atzerrira joaten dela horrelako praktikak burutzeko, ezta? Eta da, hain zuzen, Ukrainan gertatzen dena. Claro, orain, Ukrainako egoerarekin, gudarekin, nola dago orain egoera? Nik uste dut Ukrainiako egoerak bai agerian utzi duela honen guztiaren atzean ere zer dagoen eta zer gertatzen den. Hau da, batzuetan nire ustez pixka bat simplifikatu egin da egoera, hau da, haur bat jaiotzen da ekartzen dut eta guraso naiz. Nik uste dut ez dela hain erresa eta abiapuntua izan behar duela emakume horien egoera, emakume horiek haurdunaldia nola hasten duten, prozesu guztian nola pasatzen duten, erditzea nola izaten den, eta horren jarraian aur jaio berri horiek ere zer gertatzen den aur jaio berri horiekin, hau da, erditu ondorengo une horietan zer gertatzen den norekin dauden, eta nola hasten duten bereik ere bizitza berri hau. Eta uste dute Ukrainiako egoerak eta ikusi diren bideoak argazkiek bai agerian utzi dutela pixka bat agian fokua ere hor jarri behar dela, bai emakume horiengan eta aur jaio berri horiengan. Eta irudiak eta nahiko gogorrak izan dira nire ustez, baino nire eztabaida hau mahai gainean berriro jartzea ekarri du. Eta, klaro, eski egon daiteke jendea behar bada pentsatzen duena edo ez duena ulertzen zein den adopzioarekin edo haurdunaldi lagunduekin duen ezberdintasuna, ez? Azaldu dezakezu pixka zertan datzan zergatik dagoen etikaren eztabaida hori. Hori da, azkenean, adopzio batek bai suposatzen du prozesu bat eraman behar dela, nun baita ere egokitasunaren nolabaiteko test bat edo pasatzen den administrazio publikoaren gandik, hau da, administrazio publikoaren gana jo behar duzu, adopzio prozesu bat hasi behar da, eta hor bere faseak eta bere tramiteak ditu eta jakin badakigu ere urteak behar izaten direla. Beste alde batetik ere pentsa daiteke batzuetan urteak behar baldin badira, posible dela ez daudela adoptagarriak edo adoptagai diren aurrak eta hori ere egin batean ona litzateke, ez? Baina, orduan noski adopzioa dauka bere prozesua. Hemen gertatzen dena da oso desberdina da, hau da, aldez aurretikan erabakitzen dugu emakume bat haurdun geldituko dela eta jaiotzen den aur hori nere seme edo alaba izango dela. Prozesua oso desberdina da batez ere, eta nik fokua ere hor jartzen dutez, emakumearen gorputzean jarri behar dugu, edo abia puntua hori da. Bai, nola gelditzen da baita ere, ez, emakume hori haurdun. Batzuetan badirudelako aurra jaio dela eta hor dagoela, baina ez aurretikan hilabete askotako prozesu bat dago, eta hori guztia da nik uste dut ere ongi aztertu behar duguna. Gero baita ere, badago beste kontu bat, estatu batzuetan Erresuma Batuak aspalditik adibidez, bazuen lege bat, baina hor esaten zena zen, posible zela horrelako adostasun batera iristea, baina erditu ondoren emakumeak oraindik asteetan zehar mantenduko zuen eskubidea erabakitzeko ea aurrarekin gelditzen zen edo ez. Bai, baino araudia hori gero praktikan ezan aplikatzen. Baita Erresuma Batuko nazionalitateko pertsonak ere beste herri batzuetara jotzen zuten azken finean nolabait nahi duzulako ziurtatu aur jaio berri hori gero zure semea edo alaba izango dela. Orduan, desberdintasunak oso nabariak dira eta adopzioan esan behar dena da badagoela ja jaiot den aur bat, non gurasorik gabe dagoen
arrazoi batengatik edo besteengatik, eta aur horri eman behar diogu nolabait familia bat eta babes bat. Baina ja jaiota dagoen aur bati. Haurdunaldi subrogatuan beste egoera bat buruz ari gera oso aurretik erabakitzen aur bat jaiotzea eta horren gurasoak zeintzuk izango diren erabakitzen ari gera. Eta, klaro, eztabaida honetan askotan ere eskubidearen inguruan hitz egiten da, ez? Esango zenuke haurrak izatea eskubide bat dela edo privilegio bat da? Iritzi orokorra juridikoki edo da ez dagoela haur bat izateko eskubidea bere horretan. Bai badagoena da, behin haur bat jaio denean, haur horrek familia bat, maitasun giro bat edukitzeko daukan eskubidea. Orduan iritzi orokorra hori izango litzateke, eta are gehiago, nik uste dut ere beste galdera bat ere badagoela, ez? Horri lotuta hau da, badaukagu haurrak izateko eskubidea demagun esaten dugula baietz, ez? Lagundutako galketa tekniken bitartez, nik eskarietzaioke dela estaduari, inseminazio bat edukitzea edo, ama izan nahi dudalako. Demagun, eskubide hori jartzen dugula hor. Baina hori egoera balditzateke eta beste egoera balditzateke guraso izateko eskubidea beste emakume baten gorputzaren bitartez. Orduan, nik uste dut, iritzi orokorra esan dudan bezala da, ez dago horrela guraso izateko eskubidea, baina egongo balitz ere, badaukagu eskubidea beste emakume baten gorputza bitarteko bezala erabiltzea gu guraso izateko, bigarren galdera horri ere nik uste dut erantzuna eman beharko litzaiokela. Eta, klaro, badago praktika hau defendatzen duen jendea esaten duena behar bada modu altruistan egingo balitz, arazoa nolabait konponduko litzatekeela, ezta? Bideragarria ikusten duzu praktika hau mundu mailan legeztatzea eta modu altruistan aurrera eramatea? Bai, hor badaude herri batzuk nun argi esaten dan, Kanada adibidez, argi esaten dan emakumean modu altruista batean egiten duela, ez? Edo egin behar duela. Horrek esan nahi duena da nolabait kontratu horietan, akordio horietan ezin duela argi eta garbi azaldu diruaren truke egiten dutela, baizik eta borondatez egiten dutela, ume bat eman nahi dutelako azkenean bikote bati edo pertsona bati. Nik uste dut hor baita ere dago adostasunaren kontua, ez? Hau da, emakume batek eman dezake adostasuna bere gorputza eta bere bizitza modu horretan nolabait arriskuan edo jartzeko beste pertsona bati haur bat emateko, nik uste dut galdera hori dela. Hau da, elementu ekonomikoa hor dago, baina ikusi beharko dugu ea zenbaterainoko garrantzia daukan. Hau da, oso desberdina da diru truke egitea edo ez. Praktikan bai egia da noski herrialde txiroagoetara joaten garenean, ez? Hor emakume asko diru truke egiten dutela eta hor beraien motivazioa edo agian nabariagoa da. Eta hori gaitze etxi beharko genuke. Baina hala eta guztiz ere, nik uste dut ere galdera dela. Onartzen dugu emakume batek bere gorputza modu horretan erabili ahal izatea, azkenean erabilera bat bezala dagoelako, eta gero bigarren pautxo bat baita ere, eta hau gustatzen zait niri azpimarratzea, haurrak ere aurre jaiotzen diranean, emakume baten gorputzean, 9 hilabete pasata gero, beraien beharra da emakume horrekin egotea, ama horrekin egotea. Eta orduan beste galdera ere da, onartuko dugu aurrei kalte hori eragitea, zeren zientziak esaten digu aurra amarengandikan separatzen denean, lesio psikologikoak badaudela, gainera aztarna uzten dutenak. Orduan, bai emakumearen aldetik, bai aurraren aldetikan, begirada nik uste dut hor jarri behar dugula. Eta ja amaitzeko eta pixka bat ondorio moduan edo hausnarketa moduan,
Orduan esango genuke praktika hau etikoa dela. Galdera, nik esango nuke bioetikaren aldetikan, noski mahai gainean dagoela, nik esango nuke momentu honetan bioetikaren ikuspegitikan printzipioz ez dela onargarria, batez ere egiten den moduan, esan nahi dut. Akordioak eta akordioak daude, moduak eta moduak daude. Bai, batzuetan ere egoera guztietz berdin hitz egitea neritzat ere ez da zuzena, baina bai argi dagoena da momentu honetan ikusten ari garen akordioak eta azkeneko auzitegi goreneko epaiak ere jaso klausulak nolakoak diren, nun agertzen den argi eta garbi emakumearengan zenbateko bete behar jartzen diren, hau da, janariaren mugak, harreman sexualak izateko mugak, mugimendu geografikoak edo egiteko mugak, hori guztia da orain ikusi behar duguna, akordioetan hori da sinatzen ari direna, eta hori bai ez dela, hori ez da onargarria inolaz ere. Gero, beste formularen bat egon daitekeena, bioetikaren aldetikan onargarria izango den edo ez da bai da mahai gainean dago. Baina, bueno, printzipioz egia da, nik fokua bai jarriko nukela hori emakumearen gorputzean zer nolako eragina dakan honek guztiak, eta baita ere haur horrengan zer nolako eragina daukan, jaiotzen den momentuan, amaren gandikan separatzen dugunean, aldez aurretik jakinda hori egingo diogula aurrari. Hori da niretzat diferentzia lehen esan dugunarekin, ez da, adopzioaren kontuarekin. Eta, bueno, ja ez dakit zerbait gehiago gehitzea edo gustatuko litzaizuken. Ez, bueno, eskertzen dela, ez, orain mahai gainean dago, nik uste dut Ukrainiako, ikusi diren bideoak eta argazkian haur asko agertzen ziren horrelako plastikozko ere zehaska txiki batzuetan, honek bai ekarri duela guztia berriro mahai gainean jartzea, eta nik uste dut bai hausnarketarako ematen duela. Legea momentu honetan Espainiar estatuan argia da, Europako beste herri batzuetan egia da, egoera batekoak eta bestekoak daude, baina azpimarratzen dudan bezala, guztien eskubideak begiratu behar dira, eta batez ere zer eragin daukan praktika honek, eta zer ondorio ekarriko dituen, zer ondorio ekartzen dituen momentuan, eta etorkizunera begira baita. Bueno, mil esker, gurekin hitz egiteagatik eta gai hau mahai gainean jartzeagatik, azkenean garrantzitsua da, eta jendeak igual pixka bat desinformatuta dago zentzu askotan, eta garrantzitsua da, ez, azaltzea, zer gertatzen ari den eta zertan datzan hau guztia. Mila esker zuei. Eskerrik asko, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.